Kaixo lagunok, barkatu baina ezin dut poza ezkutatu. Pozez zoratzen nago gure ikusle kopuruak gora egin baitu. Notizia aparta da, ezta? Gaur egun, 300tik gora ikusle ditugu. Datu bikaina, ez altzaizue iruditzen, mirutegikook eskerrak eman nahi dizkizuegu. Zera esan nahi dizuet? Maite zaituztet! Beno, nik esan nahi dizuet horrela jarraitzeko. Nik ere zerbait esan nahi dizuet, baina emozioak hitza jaten dizkit eta ezin dut. Nik esan nahi dizuet oso jatorrak zaretela eta beti nire bihotzean izango zaretela. Eta nire aldetik ere mila esker. Beno, laudorioak alde batera utzi eta lanean hasteko ordua da. Aurrera gaurko egitaraua. Koloreak zer diren jakin nahi baduzue, ez galdu lehenengo notizia. Uleta auzoan bizi bazarete, adi egon Anaren erreportaiari. Iturrika jolasa ezagutu nahi baduzue, egin kasu Anderri. Horra ba, gaurko egitaraua. Denborari galdu gabe, gaurko gaiak jorratzen hasiko gara. Aurrera, kultura errotulua.